Die. Geratzen zarela, bastakit. Beti ETB-n ikusten zaitugu. Televisión Española kontratua eskainiko balizu zer, ba egia esan, gaur egun ez nintzateke joango. ETB-n oso gustora nago, Euskal Herrian lan egin nahi dut, euskaraz lan egin nahi dut, eta horregatik esango nieke, txau, txau. Zergatik ikusten du hainbeste jendek eguraldia, denok badakigu hemen beti euria egiten duela. Bueno, beti ez, sarritan bai, zorionez, eta horregatik daukagu horren Euskal Herri polita, ez, berdea. Beraz, bueno, tarteka egin behar dut, eta hori aberastasuna da, eta etorkizunean asko baloratuko dugu. Asmatu duzu inoiz eguraldiaren iragarpena? Asmatu, bueno, hitz horrek badakizue bi esan nahi dauzkala. Bat ez, asmatu horrela nik nahi dudana esan ez, eta asmatu zehatz-mehatz esan non botako duen euria, hori bai, batzuetan horrelakotan asmatu egiten dugulako. Noren ezkontzara bidaliko zenuke txingorra. Joder, hori ez dakit, horren laguntxarrak nik ez dauzkat eta ezagunak ez da ere. Eta txingorra eskontza batean, benetan faena itzela dela, orduan inori. Eta azkena, zure eskontza eguna baino lehenago, Klara Tarrei arrautzak eraman zenizkien eguraldi hona egin zezan? Ba, uste dut ja ez dituztela jasotzen, ze garai baten pilo bat jasotzen zituzten eta ez ekiten zer egin hainbeste arrautzekin, baina egia da, nire eskontza egunean euria egin zuela, eta erderaz badagola ezara bat esaten duela novia mojada, novia afortunada. Eta ni horrekin gelditu nintzen, busti nintzela, barrutik eta kanpotik, eta gaur egun ba oso zoriontsu naizela. Beraz, ba, bueno, hortxe. Listo, ez da